Gizarte industrialak zenbat eta potentzia handiagoa duen, orduan eta potentzia handiagoa eskatzen du. Baliabideen kontsumoa era esponentzialean handitzeko joera duen eredu energetikoa bizi dugu. Horixe da, hain zuzen ere, ereduaren ezaugarri nagusia. Lehen industria iraultzaz geroztik, gizakia erregai fosilen mende bizi da. Harrikatzaren, petrolioaren eta gas naturalaren mende. Hau da, energia berrizta ezinen mende. Eta energia horiek ingurumenean duten eragina nabarmena da. Eguneko eta pertsonako 50.000 kilojoule ekoizten dira. Horietatik guztira pertsona bakoitzari 15.500 kilojoule iristen zaigu, janari gisa. Beraz, landatik mahaira, sistemaren errendimendua 111 da, energia zentralen antzekoa. Izan ere, bi sistemetan gertatzen da galera handia energia gustagarria ez den forma batetik gustagarria den batera igarotzean. Bigarren industria iraultzak goitik behera aldatu zituen biztanleriaren bizi baldintzak eta inguru existentziala. Mentalitate kontsumitzailea eta hedonista sortu ziren. Kapitalismo berria hitz bitan esan da. Autoaren erabilera edatzeak, ordura arte gizarte itxia eratzen zuten hirien ateak ireki zizkieten gazteei alde egiteko. Hiri handietako bizimodua ez zen jada aurrezkian eta lanean oinarritzen, erakustaldian eta harrokerian baizik. Gaur egun, petrolioaren azkena begibistan daukagula, haren ordezko bat bilatu beharrean gara. Baina inork ez du uste behar energetiko guztiak aseko dituen baliabiderik aurkituko denik. Horregatik, energia aurreztea eta dibertsifikatzea ezinbestekoa da, erreserbek luze iraun dezaten, beste aukera batzuk aztertzen diren bitartean. Teknologia berriek produkzio prozesuekin zerikusi zuzenagoa dute ekaiekin baino. Iraultza berriaren oinarrizko lehengaia informazioa da. Informazioak artikulatzen baitu gizakiak inguruari egokitzeko duen ahalmena. Teknologia alternatiboa aldaketa teknikoak gauzatzeko programa bat baino gehiago da. Teknologia alternatiboak bizitzeko modua, balioak eta antolaketa politikoa berritzeko estrategia ere badira. Teknologia alternatiboen ezarkuntzak ekonomiaren dezentralizatzea eta herrien buruaskitasuna ekar dezake. Beraz, gizarte industrialaren ondorengo eredu energetikoak, gaur egungoak alegia, gizartearen eta teknologia energetikoen arteko erlazio berri bat ekarriko du.